Istorio bat kontatuko dizut. Dena hasi da gure protagonistarekin aurreskolan. Han zenbakiak deskubritu ditu lehenengoz. 1, 2, 3, atzekin 10 arte zenbatzen ere ikasi du. Eta behin deskubriturik zenbakiak edonon zeudela ikusi du. 2 begi aurpegian, eguzki bakarra zeruan, ordu 2:20, metro eta 13 zentimetro, 6 urte. Formak ere deskubritu ditu. Zirkuluak, laukiak, triangeluak izarrak, kolore eta tamaina orotarikoak. Zeinen gozamena, badirudi mundua ulertzen ari dela. Gero, lehen hezkuntza hasi du eta irakatsi diote zenbaki horiekin eragiketak egiten. Lehena batuketa. 1 × 1, 2. 2 × 5, 7. Horiek ere eskuekin ebazteko errazak. Ondoren, zenbaki handiagoekin batuketak egiteko metodo bat irakatsi diote. Metodo honen antzeko bat ere erabili du eragiketa berri batendako, kenketa. Haien ondotik etorri da biderketa bere taulekin. Gauzak zailtzen hasi dira protagonistarendako. Taulak buruz ikasi behar izan ditu eta eragiketak burutzeko metodoak ulertu. Baina orokorrean ez da horren nekeza. Ulertzea hasieran kostatzen den arren, behin trikimailuak konpreniturik nahi beste batuketa eta biderketa egiten alditu. Handik gutxira zatiketa etorri da. Eta hemen hasi dira problemak. Zatiketa biderketaren aurkako eragiketa modura aurkeztu diote. Baina badago desberdintasun nabarmen bat. Zenbakiek orain koma izaten aldute. Zer? Protagonistak egunera arte eta haratago zenbatzen zekien. Eta ez zuen inoiz halako zenbakirik topatu. Eta komadun zenbakiak magia bitartez antza, zatiki bihurtu dira, 2 zenbaki bata bestearen gainean ipiniz eta marra batez banaturik. Bai zera. Baina irakasleak baietz, gauza raro hori zenbaki bat ere badela eta osotasun baten zatiak errepresentantzen dituela. Adibidez, pizza 8 zatitan banatu eta 5 hartu, 5 8 Azalpen horrek ez du protagonista hase. Azken finean, zatiak zenbaturik 5 ziren, ez du zatikia erabiltzearen beharrik ikusi. Dena den, aurrera egin besterik ez dago eta erabaki du estrategiariko berena zera izanen dela. Ulertzena alde zuena buruz ikastea. Institutura jautzi egin du protagonistak eta zatiketaren esperientzia kaskarrak okerrera egin du. Orain asmakizunak are aldrebestuagoak baitira. Letrak erabiltzen hasi dira matematika klaseetan. Ixa, I, Z, A, B, C. Zergatik sartu da literatura matematikaren ikastorduan? Gainera, zenbakiak eta letrak ez dira gauza bera. Hala bai. Triangeluak ezagutzen zituen, baina zer dira sinu, kosinu eta tangenteak? Amildegian behera. Buruzko kalkulua, ekuazioak, inekuazioak, infinitu klaseak, azalerak, volumenak, funtzioak, logaritmoak, berreketak. Momentu bat izan da, instant txiki bat, baina hartatik aurrera gure protagonistak nahaste borraste horren inguruko interesa galdu du. Kasik konturatu gabe. Nabari du ezin diola mailari eutsi. Ahaleginak ahala ez da nahikoa izan eta utzi dio ulertzen saiatzeari, ia oharkabean. Agian afera da ez duela honetarako balio. Protagonistak nahi duen gauza bakarra da bake santuan utz dezaten. Eta hala ere, matematikako irakasleak hor jarraitu du. Eduki ulertezin gehiago eta gehiago botatzen. Vektoreak, koordenatuak, deribatuak, integralak, eta orduan gertatu da. Pentsatu du, zera arraiotarako balio du honek. Erreparatu xetasunari, galdera ez da, zertarako balio du matematikak, ez. Galdera da, zer debrutarako balio du ni hemen denbora galtzen egoteak, inoiz erabiliko ez dudan zabor mordu hau ikasten. Galdera hau ez da jakin minatik irten, baizik eta amorru eta astiotik. Denok ezagutzen dugu istorio honen protagonistaren bat. Agian zuk zeuk bizi izan duzu halakorik. Matematikarekiko deskonexioa nahiko arrunta da, eta nik bideo honetan problema horri argiz bitxiki bat bota nahi diot, xumea bada ere. Matematikarekin lotzen gaituzten zubiak zergatik hautsi diren esplikatzeko, faktore anitz topatzen aldira, baina nik faktore bakar batean sakonduko dut. Orokorrean, ez dakigu matematika zer den eta matematikaren benetako helburua zein den. Ni sinetxirik nago ikasgai honetan amore ematearen arrazoietan handienetako bat dela ez dakigula zertan ari garen. Uste dugu matematika zenbakiak eta formulak direla, eta helburua problema zehatz batzuk ebaztea dela, eta hori ez da guztiz hala. Maiz, testuinguru matematikoa faltan dugu. Puzzlearen pieza txikietan arreta jartzen dugu, problema matematiko individualetan, eta piezaz pieza salto egiten dugu, baina ez dakigu pieza horiek nola lotu elkarren artean, ez eta zergatik pieza desberdin horiek guztiak puzzle beraren parte diren. Inoiz galdetu aldiozu zeure buruari zergatik sartzen ditugun matematikaren aterkiaren pean horren beste elementu desberdin, esan nahi dut, hau guztia matematika da. Zergatik? Zergatik ikasgai bakar batean sartzen dira horren beste eduki desberdin. Has gaitezen hasieratik. Denoi datozkigu gogora zenbakiak, ekuazioak, problemak eta halakoak matematikari buruz pentsatzerakoan, baina zer da egiatan matematika? Ez dugu erantzun sendorik. Ez da horrelakorik gertatzen beste hainbat ezagutzaren arlorekin. Badakigu euskara zer den,
Ipar Pirinioen inguruetan erabiltzen den gizakien arteko komunikatzeko tresna, ahozkoa eta idatzizkoa. Historia, iraganean jasoriko gertakeren eta kontakizunen, erregistroa, ikerketa eta ulermena. Sukaldaritza, janariak prestatzeko edo maneatzeko antzea. Baina zein da matematikaren definizioa? Ara zer dioen euskaltzaindiaren hiztegiak. Matematika, aztergaitzat kopurua eta ordena dituzten jakintzen multzoa. Niri definizio hau urri suertatzen zait. Kopurua eta ordena zaratago, formak ere ikertzen dituelako matematikak adibidez. Gainera, definizioak ez du aipurik egiten azterketa hori nola egiten den inguruan. Definizio hori moldatu eta hauxe erabiliko dut, askoz zehatzagoa. Matematika, elementu abstraktuen eta hauen arteko eragiketen ondorioz lorturiko propietateak aztertzen dituen jakintza arloa. Honetarako, aksiomak eta arrazoiketa logikoa erabiliz. Badakit bai, esaldi hau ulergaitza da. Oazen pausoz pauso. Lehenik, azpimarra ditzagun definizioko hitz garrantzitsuenak. Abstraktu, eragiketa, propietate eta logika. Hau da gakoa, sinetsi ezadazue. Oraintxe azalduko ditut xehetasun gehiagorekin, baina pentsa bidaia bat hasiko den pertsona batengan. 4 elementu dira beharrezko. Bidaiaria, mugimendua, bidea eta helmuga. Elementu abstraktua bidaiaria da. Eragiketa mugimendua. Propietatea helmuga eta logika bidaiaria eta helmuga lotzen dituen bidea. Hau da matematika, baina sakon dezagun kontzeptu hauetan. Abstrakzioa prozesu bat da zeinan gure adimena erabiltzen dugun objektu erreal fisiko batengandik ezaugarri bat bereizteko. Ezaugarri hori gure buruan aztertu eta erabiliko dugu, objektutik at. Hizkuntza da adibiderik argiena. Hitz egiterakoan, makina bat kontzeptu abstraktu erabiltzen ditugu. Matematikak, ordea, askotan sinboloak erabiltzen ditu abstrakzio prozesuan. Zergatik, bada sinpleki erabilgarriagoak direlako, aparteko abantaila du honek, izan ere hizkuntz unibertsal bat sortzen baita. Henry Poincarek esan zuen matematika zela gauza desberdinei izen bera ematearen artea. Eta ez zaio arrazoirik falta. Abstrakzioa ari garela, aipatu dugu prozesua geure buruan gertatzen dela, eta beraz, aztertzen den objektu errealetik at. Gauza bitxi bat jakin nahi, ez duzu inoiz zirkulu perfektu errealik ikusi. Zirkulua formaren abstrakzioa da. Geure buruetan sortu dugun irudia eta soilik gure adimenean bizi da. Ikusten eta ukitzen ditugunak ez dira zirkuluak, errepresentazioak baizik. Pixel multzo bat edo kanika bat kasu. Hauek dira matematikaren jostailuak, elementu abstraktuak. Eta hemen datza hain zuzen ere pertsona askorendako zailtasuna. Abstrakzioa behin eta berriz aplikatzen dugun heinean, errealitate fisikotik aldenduz goaz, eta hautateke arrazoi nagusia jendea matematikatik deskonektatzeko. Baina, paradoxikoa dirudien arren, gizakiok egunero erabiltzen dugu abstrakzioa munduan ibiltzeko, alajaina. Burutu aurretik pentsaturiko guzian dago abstrakzioa. Zer barazki erosiko ditut azokan? Nondik joanen naiz gaur parkera? Zein ordutan ezarri behar dut iratzargailua bihar lanera goiz iristealdera? Horiek guztiak problema matematikoak dira, elementu abstraktuak erabiltzen direlako, kopurua, distantzia, denbora. Elementu hauekin edukiz bete dugu matematika. Orain, ibiltzen jarri behar dugu. Eta hain zuzen, eragiketak dira matematika ibilarazten dutenak. Gizakiok duela dezente konturatu ginen, bi zenbaki kombinatzen ahal genituela beste bat lortzeko. Edo distantziak biderkatzen, edo formak desitxuratzen, bidaiariari mugimendua emateko eragiketak asmatu eta definitu behar ditugu. Batuketak, konposaketak, biderketak, biraketak, denak dira elementu abstraktu horien gainean aplikaturiko transformazioak. Eragiketak elementu bakar bat edo bat baino gehiagoren gainean aplikatzen dira, eta beren emaitza beste elementu abstraktu bat da. Klase berdinekoa izaten aldena, ala ez. Behin elementu abstraktua eta eragiketa finkatu ditugunean, ikusten aldugu zenbait propietate ondorioztatzen alditugula. Propietate hitzarekin zer esan nahi dut? Elementu abstraktu horien inguruko egia den zerbait. Baina matematikariak ez dira zerotik hasten propietate berri bat aurkitzeko orduan. Aldez aurretik egia modura demostratu diren propietate errazagoak erabiltzen dituzte, edo behintzat egiatzat jotzen diren onarpen batzuk. Onarpen hauei axioma deritze. Behin axiomak definitzen direnean, nola aurkitzen ahal ditugu egia diren propietate konplexuago horiek? Hementxe dator matematikaren laugarren hanka, logika. Logika zera da. Perpaus baten egiatasuna edo faltsutasuna determinatzeko metodo eta lege baliagarrien multzoa. Ez dut asko sakonduko, baina etxenplu bat jarriko dut logikaren tresna importante bat erabiliz, implikazioa. Ak implikatzen du B esanen dugu, A gertatzen denean, zuzenean eta derrigorrez B ondorioztatzen bada. Adibidez, gaur astelena da, esaldiak implikatzen du bihar asteartea izanen dela. Azterketan 7,5 ateratzeak implikatzen du azterketak gainditzea.
Isa gai bat berdin 3 ekuazioak inplikatzen du isa berdin 2. Logikak zenbait lege erabiliko ditu egia diren perpaus batzuengandik egia gehiago ondorioztatzeko. Lege horietako 2 adibide dira urren ez urren, A-B implikazioa eta B-C implikazioa edukiz gero, orduan A-k implikatuko du C. Eta A-B edukita, orduan ez-B-k implikatuko du ez-A. Adibidez, urrengo 2 implikazio hauek edukita, txoria izateak implikatzen du egoak edukitzea, eta egoak edukitzeak implikatzen du egan egitea, ondorioztatzen ahal dugu txoria izateak egan egitea implikatzen duela. Eta bigarren legea erabiliz, egorik ez edukitzeak implikatzen du txoria ez izatea. Logikan beste tresnarik ere badago, egia taulak, indukzioa, helburua dena den berbera da. Logikak adierazten digu zer egiten ahal dugun eta zerrez jakiteko propietate bat egia den ala ez. Jar dezagun orain arte ikusiriko hau guztia praktikan. Egin dezagun matematika. Elementu eta eragiketa batzuekin hasi eta propietate bat ondorioztatuko dugu. Ariketa modura, frogatuko dugu paper batean marrazturiko edozein triangeluren angeluen batura 180 gradu dela. Hau da gure propietatea. Lehenik, elementu abstraktuak behar ditugu. Frogapen honetarako beharrezkoak dira puntuak, zuzenak, angeluak eta triangeluak. Normalean, matematikan, gauza hauek guztiak zer diren argi eta garbi definitu behar dira, baina gaurkorako zure intuizioa aski izanen da. Bigarrenik eragiketak. Kasu honetan, angeluen arteko batuketa eta elementuen translazioa izanen ditugu. Axioma modura honako hauek. 2 puntuk zuzen bakar bat eratzen dute, zuzen batek 180 graduko angelua eratzen du, eta 2 zuzen ebakitzean parez pare dauden angeluak berdinak dira. Gatozen orain frogapenarekin. Hasiko gara triangelua osatzen duten edozein 2 punturekin lehenbiziko axioma aplikatuz. Zuzen bat sortuko dugu haiekin. Gero, zuzen horren gainean translazioa aplikatuko dugu. Triangeluaren kontrako erpinera eraman arte. Segitzeko, zuzena ukitzen duten angeluak igituko ditugu ere bai. Orain, parez pare dauden angeluen axioma aplikatuko dugu goiko aldeko angelua definitzeko. Eta, bukatzeko, 3 angelu horien batuketa aplikatu eta bigarren axioma erabiliz, ikusiko dugu 3 angelu horien batura 180 gradu dela. Prozesu honetan guztian ez dugu logikaren legerik hautsi, eta hortaz, frogapena ontzat jo eta propietatea egia dela onartuko dugu. Erreparatu matematikaren indarrari, frogatu dugu edozein triangelurendako dela egia. Handi txiki alde berdin angelu zuzen edo den modukoa dela. Probatu zuk etxean nahi duzun triangelurekin, froga honek berdin-berdin funtzionatuko du. Orain, lorturiko egia hau matematika liburuetan gorde eta beste egia batzuen bila joaten ahal gara. Adibidez, lau aldeko edozein poligonoren angeluen batura 360 gradu da. Nola frogatu hau? Bada triangeluen propietatea erabiliz, poligonoa 2 triangeluz osaturik dagoela ikusten ahal dugu, eta triangelu bakoitzaren angeluen batura 180 gradu bada, bien angeluak batuz 360 gradu lortzen dira. Ekar dezagun berriz matematikaren definizioa, dena argi dugula ziurtatzearren. Matematika, elementu abstraktuen eta hauen arteko eragiketen ondorioz lorturiko propietateak aztertzen dituen jakintza arloa. Honetarako, axiomak eta arrazoiketa logikoa erabiliz. Matematikaren helburu nagusia, propietate hauek topatzea da, egia absolutu horiek aurkitzea. Zertarako? Hemen 2 eremu zabaltzen zaizkigu. Zioa bada soilik jakintza zabaltzea, orduan matematika horri teorikoa deritzugu. Ordea, zioa bada mundu errealeko problema zehatz bati erantzuna ematea, matematika horri aplikatua deritzugu. Dena den, onartu beharra dago askotan teoria eta praktika nahasten direla eta biak banatzen dituen muga arraslausoa dela. Matematikaren adar diferenteak agertuko dira elementu abstraktu eta axioma diferenteak aukeratzen ditugunean. Adibidez, zenbakiek, aritmetika eta zenbakien teoria sortuko dute. Aldagai ez ezagunek, algebra. Funtzioek, analisia. Formek eta espazioko irudiek, geometria eta topologia. Triangeluek, trigonometria. Informazioaren antolakuntzak, estatistika. Ausazko gertaerek, probabilitatea. Objektuen arteko harremanek, grafoen teoria. Eta hau da matematika. Elementu abstraktuak eta eragiketak aztertzen dituen jakintza, propietate absolutu horiek topatze aldera. Orain, erantzun ezagun beste galdera bat. Zertarako balio dizu matematikak zuri ikusle? Erantzun posible anitz daude galdera honetarako. Hasiko gara zenbaitekin zeinak, egia diren arren, nire zaizkit horren gogo betegarriak suertatzen. Kurtsoa gainditzeko.
Ikaslea izan ez gero, ez daukazu beste aukerarik. Matematika kurrikulumean derrigorrez ageri da eta ezin diozu ihes egin. Utzi korronteak eraman zaitzan eta izan zaitez ahalik eta praktikoen. Filosofia honek epe laburrean eta kasu puntualetan laguntzen aldu, baino besterik ez. Ez du mamirik, ez eta irakaspen baliotsurik. Horregatik ez dut gustoko. Ogibide bat topatzeko. Gaur egongo lanpostu askotan matematika maila on bat edukitzea ezinbestekoa da. Matematikak geroz eta eremu gehiagotan du aplikaziorik. Zientzian, industrian, informatikan, baina baita hizkuntzalaritzan edota historian ere. Dena den, ez dut gustuko balioa erabilgarritasunari soilik lotzea. Ez matematikan, ez beste inon. Gauza askok balioa daukate beren kabuz, eta ez beste ezertarako balio dutelako. Ederra delako. Propietate berriak deskubritzea badu asko artetik eta sormenetik. Ez dirudien arren, inor iritsi ez den ondoriotora heltzeko imaginazio handia behar da, eta matematikak aurkikuntza benetan ederrak lortu ditu. Baina, berriz ere, edertasuna zerbait izatekotan subjektiboa da. Eta hala, erantzun honek ez du aldez aurretik zalea ez den inor konbentzituko. Kontrako esanen nuke, soilik jadanik matematikan arituak direnak dira haren edertasunarekin disfrutatzen dutenak. Unibertsoaren hizkuntza ulertzeko. Asmakizun potentea da planetako pertsona guztiok ulertzen eta ibiltzen ahal duten hizkuntza bat sortzea. Horretaz gain, unibertsoa deskribatzeko topatu dugun hizkuntzarik zehatzena da. Hala ere, emojiak ere dira hizkuntza unibertsal eta ziur naiz interes zabalagoa pizten dutela. Esan bezala, erantzun hauek egia dira eta ongi dabe, baina goazen orain nik zinez gustuko ditudan erantzunak ikustera. Egoera orori aplikadakioke matematika. Abstrakzioan oinarritzen denean, zure eguneroko 11 problemetan aplikatzen alduzu matematika. Dirua, planifikazioa, erabakiak hartzea, baliabideen optimizazioa. Kasurako, demagun telefono mugikorraren erabilera efizienteago bat nahi dudala. Ordu gutxiagorekin etekin handiagoa ateraz. Edo aste honetarako erosketak prestatu behar ditu dela, kontuan edukirik 7 menuek orekatuak izan behar dutela. Edo etxez aldatuko naizela eta jakin nahi dudala egongelako sofa ate berrietatik sartzen ahalko dudan. Geroz eta matematika gehiago jakin, orduan eta problema gehiago ebazteko tresnak lortuko ditut. Pentsatzen laguntzen du. Irakasleak etxerako lan modura bidali dizun ekuazio hori ebazteak zertarako balio du. Irakasleak emaitza aldez aurretik daki, ezta? Helburua pentsamendua zorroztea da, pentsatzen praktikatzea, buruari eragitea, habilidade berriak eskuratzea eta problemak ebazteko kutxa tresna handi batekin hornitzea. Nire irakasle batek zioen, matematikan 3 gauza egin behar dira, ulertu, egin eta ahaztu. Benetan axola duena prozesua da. Berdin dio logaritmoak zer diren ahaztu baduzu. Benetan inportatuena da, noizbait erabiltzekotan, haiek zer diren berriz ikasteko ulertzeko eta erabiltzeko gai izatea. Honekin nahikoa dela uste dut, luzaroan egon naiz eta hizketan. Matematika zalea bazara, espero dut bideonek zu eta matematikaren arteko harremana sendotu izana. Eta matematikarekin ongi etortzen ez bazinen, espero dut bideo hau izatea adiskidetasunerako lehen pausua. Besterik gabe, segi bizkor.